Gure ikastola 1960ko hamarkadan sortu zuten herriko hainbat familiak. Euskaran eta euskal kulturan oinarritutako kalitatezko hezkuntza beharrezkoa zela eta posible zela sinetsita. Beraz, herritik sortutako eta herriari eskainitako proiektua da gurea, etengabeko hobekuntzan oinarritua eta komunitate osoaren elkarlanaren fruitua. Egun, horretan sinesten jarraitzen dugu eta posible dela esan dezakegu. Hala erakutsi digu orain arte egindako bideak, emaitzak horren lekuko. 0 eta 18 urte arteko kalitatezko hezkuntza proiektu euskalduna, nazionala eta burujabea da gurea. Euskal Herrian, euskaran eta euskal kulturan oinarritua, eta beste hizkuntza naiz kulturei irekia. 0 urtetik 16ra, Orereta ikastolan egiten dira ikasketak, haurrezkuntza, lehen hezkuntza eta derrigorrezko bigarren hezkuntza. 16 urtetik 18ra berriz, batxilergoko ikasketak Oiartzo ikastolan egiten dira, Orereta eta Haurtzaro ikastolen artean sortutako ikastolan. Irabazi asmorik gabeko herri onurako kooperatiba izanik, ikastolak ez du errentagarritasun ekonomikoa bilatzen, ez da hori helburu, eta uneren batean diru irabaziak lortzen balin baditu, ikastolan inbertitzeko erabiltzen dira. Irabazi asmorik gabeko proiektua izanik, gizarte ekonomian kokatuta gaude. Hezkuntzaren arloan, ongizate estatuaren oinarrizko helburuekin bat egiten dugu, sistema publikoaren partetzat hartuko dituena. Publiko herritar eredutik sortua gara. Euskal gizartearen izaera parte hartzaile eta kolektiboan oinarrituta, publikotasun eredu berria eraiki nahi dugu. Titulartasunari baino gehiago, publiko herritar harremanari kasu egingo diona. Herri onurako kooperatiba garenez, ikastolak bere jarduera etetea erabakiko balu, gure ondasun guztiak administrazio publikoaren eskuetan geldituko lirateke, alegia, herritarren eskuetan. Ikastolan, kooperatibako bazkideak dira ikastolaren norabidea, etorkizuna eta erabaki estrategikoak hartzen dituztenak. Hoiek batez ere gure familiak izaten dira. Ikastolak argi du gure familiek ikastolaren parte izan behar dutela eta bazkide izan behar dutela. Horrek dakartzan eskubide eta bete beharrekin. Ikastolako erabaki nagusietan parte hartu behar dute. Familiak ez diren beste bazkideak ere baditugu. Adibidez, familia ohiak, langileak, langile ohiak, ikasle izandakoak eta beste batzuk. Bazkideak urtero batzar nagusian elkartzen gara ikastolaren erabaki estrategikoak hartzeko. Batzar nagusiak Artezkaritza Kontseiluaren gain uzten ditu urtean zehar erakundeak hartu behar dituen erabaki garrantzitsuenen jarraipena eta kontrola. Batzar nagusiak Artezkaritza Kontseilua osatuko duten 13 kideak aukeratzen ditu, 9 guraso eta 4 langile ordezkari hain zuzen ere. Guraso kooperatiba bat izanik, kontseiluaren gehiengo zabala familiek dute. Zuzendaritzako kideek ere parte hartzen dute, baina bozka eskubidea bakarrik aipatutako 13 kideek dute. Hezkuntza gaietan erabaki eskumena duen batzordea da. Bertan, ikastolako estamentu guztien ordezkariak ditugu. Gurasoak, langileak, zuzendaritza eta ikasleak. Guretzat, berebiziko garrantzia duten taldeak guraso batzordeak dira. 3 etapetan ditugu eta bertan gurasoek ditugun kezka, proposamen eta iradokizunak lantzen ditugu. Guraso ordezkariak hartzen dugu parte, baina baita modu aktiboan parte hartu nahi duen edozen gurasok ere. Etapako guraso ordezkari eta zuzendarien arteko harremana gertukoa da, eta besteak beste kezka eta proposamenak helarazten dizkiote elkarri. Gai oso ezberdinak lantzen ditugu bertan, gure ikasle eta gurasoei eragiten dizkiotenak. Besteak beste, ikasleen sarrera eta irteera ordutegiak, ordutegi malguak, ikastolak eskaintzan dituen zerbitzuak, jangela, eskolaz kanpokoak, horien ordainketa eta bar. Etapetako zuzendaritzako kideek, irakasleek eta gurasoek osatzen dugu jarraipen batzordea eta zehazki gurasoen eta irakasleen arteko harremana koordinatzeko asmoarekin sortu ziren. Ikastola komunitate osoak osatzen dugu, horregatik guraso, langile eta ikasleen arteko harremana oso garrantzitsua da.
Guraso eta langileek osatzen dituzten hainbat batzorde ditugu, ikastolak antolatzen dituen hainbat ekimen aurrera atera ahal izateko. Horietaz gain, herriko eragileekin ditugun harremanak bere biziko garrantzia dute. Hainbat ekimen haiekin elkarlanean ateratzen baititugu aurrera. Olentzero, Gau Beltza, Inudet Artzaiak besteak beste. Ekimen horien bidez eta herriko eragileekin elkarlanean, ikastolak herriari bere ekarpena egiten dio, bereziki euskarari eta euskal kulturari lotutako ekintzetan, bai jaiak antolatuz eta gidatuz, eta bai beste antolatutakoetan parte hartuz. Gure ikastola, beraz, denona eta denontzat da, zuretzat ere bai. Sartu, aurrera, zure etxean zaude.